Oihu bat aditua izan da Euskaldunen mendien artetik. Eta etxeko jaunak, bere atearen aitzinean xutik, idekitu belarriak eta randu. Nor da hor, zer nahi dautet? Eta xakurra, bere nagusiaren oinetan lo zegoena, altxatu da eta karrasiz, altadizkarren inguruak bete ditu. Ibainetaren lepoan arraboz bat agertzen da. Hurbiltzen da arrokak eskerreta eskuin jotzen dituelari. Hori da urrundik heldu den armada baten burrumba. Mendien kopetetarik uriek errespuesta eman diote. Berek duten seinua adierazi dute. Ta etxeko jaunak bere dardak zorrozten du. Heldu dira, zer lantzazko sasia, nola zer nahi kolorezko banderak gehien erdian agertzen diren, zer sinistak ateratzen diren eien armetari. Heldu dira, zer lantzazko sasia, nola zer nahi kolorezko banderak gehien erdian agertzen diren, zer sinistak ateratzen diren eien armetari. Zen badira aurrak kontaitzak ongi.
ogoi eta milaka oraino. Eien kontatzea denboraren galtzea liteke. Zertako jindira gure bakearen astera. Jindoa mendia egin dituanean, gizonek ez pasatzean naizan du. Baina arrokak biribilko lika erortzen dira, tropak lehertzen dituzte. Odola surrutan badoa, haragi puskak dardaran daude. Zenbat ezur karraskatuak, zer odolezko itxasoa. Eskapa indarreta zaldi dituzuenak. Eskapa adi Karlomano errege, ire luma beltzekin eta ire kapalurriarekin. Maitea errolan zangarra, antxe hila dago. Bere zangartasuna beretzako ez du izan. Eta orain, Euskaldunak, utz ditzagun arroka horiek. Jauzkiten fite, igor ditzagun gure dardak eskapatzen direnen kontra.
ziren, zer nahi kolorezko bandera den. Ez da gehiago sinistarik ateratzen, gehien arma odolez beteta. Ez da gehiago sinistarik ateratzen, gehien arma odolez beteta. Zenbat dira aurrak kontaitzak ongi. Bat, ez da bihirik agertzen gehiago. Akabo da. Etxeko jauna, joaiten alzira zure sakurrarekin, zure emaztearen eta zure aurren besarkatzera, zure darden garbitzera eta altxatzera, zure turutakin eta gero eien gainean etzatera eta loitera. Gaba zarranoak joanen dira haragi puska lehertu horien jatera, eta ezur horiek oro surituko dira eternitatean. Gaba zarranoak joanen dira haragi puska oro surituko dira eternitatean. Gaba zarranoak joanen dira haragi puska horien jatera, eta ezur horiek oro surituko dira eternitatean.
eta ez gabazarra joan dira gabazarra eta ez horiek Euskal Herrian jatera eta ez eternitatean eta eternitatean gabazarra joan dira gabazarra eta ez gabazarra joan dira